Pasaren astelehenean, irailak 5ean, bozeramaileen batzorde bat eskatu genuen premiaz, Elkarrekin Barakaldorekin batera. Momentu horretan, mehatxupean zeuden Zerraldako Zumarbidearen mosketa eren aurrean adierazpen instituzional bat egiteko. Atzo, 8 egun beranduago eta behin zuhaitzak moztuta eta txikituta daudela, bozeramaileen batzorde hau eman zen. Ja, arazoa konpontzeko inolako aukerarik ez dagoen momentuan. EH Bildutik salatu nahi dugu udal gobernuak afera guzti honetan eduki duen jarrera. Bizilagunek irailaren batean, egintzen bilera batean eskatu ziguten alderdi guztiei ahalik eta ahal genuen guztia, gure eskutan zegoen guztia egiteko, Zumardi hau babestu ahal izateko. Baina udaltaldeko bi alderdiek ez dute inolako gestiorik egin denbora honetan honi inolako konponbiderik emateko. Are gehiago, beraien arteko ikamika politikoan areago joan dira, pausoak eman dituzte, beste gauza batzuen artean publiko egin diren email lotsagarri batzuen bitartez. Beraz, eta bukatzeko salatu nahi dugu, udaltaldeko bi alderdiek berriro ere, erakutsi dutela zein den beraien gestioa, eta berriro ere beraien alderdi interesak, eta kasu honetan interes pribatuak auzotarren interesen gainetik jarri dituztela.